ordu erdi bat, eoten banaiz, uretan, segertatzen zait, simurtzen aizten naizela, babarrunak beratzen jartzen ditugunean, bezela, bai, hala da. Eta ordu bete pasatzen badet, uretan, segertatzen zait, arraia bilakatzen hasten naizela. Eta adibidez, 10 ordu pasatuko banitun, uretan, zer gertatuko litzaidake? Agian sirenita bat bilakatuko nintzateke? Gaurko gonbidatuei galdetuko diegu. Kaixo lagunak, eguerdion, hau Parriki eta hau Andrea, zer musaudete? Kaixo. Dena ongi? Hemen ibili naiz ni zenbat denbora guetan. Zuen errekorra zein da, zenbat iraundezue uretan igeriten? 8 ordu. 8 ordu? Bai. Batzu lania baino gehiago, Katxisla, ma. Eta zuk, Riki? Nik behin bebai 7 ordu, 8 ordu bai egon nintzen. Ez naiz hainbestarako ausartzen Andrea bezala, baina, bueno, bai. Eta nolako trabezi izan zen, oso luzia edo? Bai, 36 kilometroko. 36 kilometro? Bai. Jan gabe? Ez, jaten. Jaten da, bale. Eta edaten bai. Janda, edane, bai. Itxasoko ura ez, ezta? Ez. Tarteka igual pixkat. Nik behin egin eban 27 kilometroko bat, horrande, zubian ondoan, bigon egiten den proba, oso ezaguna den proba bat. Bueno, bikote, eta zu esatozte hor jartzen duen bezala, delantalta guzti etorri zate prestatuta, Urrirekiak, galea taldea, eta erronka berri batekin zatozte, ezta? Badakit Donostitik atera eta usten den getxo hartekun bertzatela? Portu sarrera. Portu sarrera. Barroaino. Eta, noizin behar dezude hau? Amaietzaren 16an, 16an urten, hemendik Donostiatik. Kontzako badiatik. Bai, gutxu gora bera hori galak kirol zentrotik, handikat. Atera. Eta 110 kilometro eginda, 12 etapa, eta larun bat arratsaldean. Eta etapa hoin berdezue zerbait benefikoa egiteko, ez da? Bai, bueno, beti egiten dugu, erronka bakoitza egiten dugunean, beti egiten dugu zerbaiten alde, eta azkenengo erronkak izan dira gaixotasun arraro baten alde, eta kasu honetan likodistrofiak aurkako ikerketaren alde egingo dugu. Zeuna. Zue beti gerilan da borrokan gainea. Bai. Oso ondo, bikote. Bueno, zuk alden zemuz moldatzen zate? Bueno, moldatzen gara. Bai, ondo. Bueno, alintzen gara. Bueno, ingoitugu muskulu batzuk, era berezi batian, eta aldi berian, ikusiko dut eta ikasiko dut, nondik noe biliko dian, eta nahi zuenak animatu, Igual hortako ez, baino urrirekitean igeriin, eta taldian sartzeko dudik gabe. Bueno, lagunak eta bikote, ingoituguna da muskuluak, kurri eta koko esniakin. Bereziak, baina ikusiko zuen ze gauza xamurra. Ingo deuna da, lehen da bizi, hauek ondo garbitu, kenduko jau bixarrak, eta ingoitugu lapikon sartu baino. Lapikon sartu baino lehenu, bertan tipulina goxatuko deu, tipulina goxatuta donian erramu pixka botako dio, eta gero ingoituguna da muskuluak bertara gota ja garbituta, gero ardo zurila bota, tapa jarri, irikiko dia, eta albo batea jarriko ditugu. Gero muskulu horrei azal bat kenduko jau, haragila ez dakana, eta beste aprobetxatuko deu, saltxan gainean jartzeko. Eta saltxa ingo deu, koko esniakin. Baina lehen da bizi, ingo deuna da tipulina goxatu. Tipulina goxatzen jarriko deu, botako jau kurri pasta, oso pikantia da, pixka botako dio, eta gero horrei ze botako jau, koko esnia, eta baita ere orkeatu zaigun zukua. Zuk hori iragatziko deu eroai, bertara botako deu, murrizten utziko deu, eta ja bere testura goxua dakanian, ja muskuluak gainen jarri, epeldu, eta plateratuko ditugu arrozakin. Arroza ingo deu, hemen arroz basmatila dakau, uretan normal egosiko deu, eta 12 minutuan edola egosten da. Orduan, dijoanian 12 minutu, komino pixka botako deu, zapore pixka temateko, alboa jarri, eta gero hori zukatuko deu, eta bokatako deu barazki gainea. Eta barazkiak hemen dazkau tipulina, piperra, baratzuria, gurinetan goxatuko ditugu,
behin goxatuta daudenean, arroza botako du gainea, piperra utza pixka bat, eta gutxi balitu, fiko pixka de bai txikita, ados. Eta gero, platera eratuko dugu arroz pixkat, muskuluekin koko saltzan. Ados? Ederto. Bueno, hau esan da, lania jarri berriko gea. A ber, zenek lagundukoit muskulu hauek garbitzen? Venga, ni. Bai, vale, oso ondo. Bueno, bitu, sekula garbitu dituzu? Bai. Bai, ez da? Beste truko bat emango zunik, Hemen, bixarra hauek goten dira, eta bixarra hauek atea inbertza izkio. Bixarrak ikuste dituzu, batzu txikiagoa dazka, eta bestiak handiagoak. Azten bagea tiraka, labana zorrotzan puntakin, eta bizarra moztu iteitugu, eta igual ez da ateratzen. Orduan, nik iten detena atzekaldiakin. Harrapatzen diot atzekaldiakin, juten nahi zurbiltzen, da hemen tiratzen diot, eta ja ateratzen da bixarra guztia. Orduan, barruan jazta gau bixarrika. Eta gero, hau txukun ninteko, pixkat, pasatzen dio horrela, eta ja lagatzen dugu txukun. Gulanen batutan iten dugu honekin, eta bestela aldare bai, labanan atzekaldiakin. Ondo garbitu, eta ja, hola, garbila dakau. Hau, inbiar da, bixarrak entziana, zuzenian zukaldatu inbiar deunian. Osea, gorde nahi baitu gotz gailuan, o gorde nun baiten, bixarratza joken du ber. Zeatikan, bixarrak entzen dionian hil iten da. Orduan, garrantzitsua da behin. Oain bizirik dau. Bai, oain bizirikan daude, itxita daude horregatikan, indarra iten. Eta ere bai, oirikita balin badaude, o bixarrik kentzen badu eta hiliten badia, itxaskiak normalian bizirikan hobeto izaten dira. Bai, hori beti bildurra moten da gordetzea, desgordetzea, zenbat egun gordetzea edo... Hoi da, gorde, bai, normalian hiltzen danean segituan konturatzea, bai usagatikan eta bai irikita daudelako, behaiek indarra galtzen dutenean da hiltzen dianean, irikiten dira muskuloak. Orduan, beti ere bai txirlako muskulo eskaunean, errepasatu behar da, ese otia ez da bat irikita, ese otia kaskatuta, eta guain, bat txukundin biarrituko, bale? Bueno, Andrea, hoi zure kontu, eta harri giri, badibez behitu, nik tipulina jarriko eta hemen goxatzen, eta besteak ore bai bihar dugu, eta mendikan ingozuna da, txutoinak endu sustarra, lehendabiziko geruza eta txiki-txikin, bale? Vale, txiki-txiki aldutan... Lauki txikitan, aldezun txikiena, ez da zerretatzen pixar lodiago guzten badezu. Bueno, eta hau esan da, nik ingotena muskuliontzako tipulina goxatu, erramuakin, eta kontatu behar diguzue, erronka hau, bueno, esan dezue, Donostitikan, jungo dala Bilboaino, ez da, Porturaino, ez da, Getxoko Porturaino. Portu zarreraino. Portu zarreraino. Hori da. Bai, nahi zuzendu, geban kasatzez eta bizkaitarrak hemen gero etortzez eizki txintxetakin da. Ze topatuko dugu, ze nundik noa, badakigu, esan dezu etapa desberdinetan banatuko dala, ez da? Bai, hori da, uste dut direla 12 edo 13 etapa, ez da? 12, bai. 12 etapa. Eta, bueno, bakoitzak distantzia desberdinak ditu, batzuk 7, 6 edo 8 kilometrokoak dira, eta, bueno, badauz beste etapa batzuk luzeagoak direla, adibidez 12 edo eta 15 kilometrokoak. Vale, esan dezu 110 danea, ez da, leno? 110 danea. Eta etapa horiek, nun jartzen da muga? Errepidean, esango nuen, rotonda honetan, edo herri honetan sartzen, baina itxasuan nun jartzen dituzue muga. Nola dakizue iritsi zatela etapa horren bukaerara? Bueno, gutxi gora bera herri batetik bestera. Bai, herri nagusiak dira. Eta etapa gutxi gora bera, lehengoa Donostiatik Orioraino. Bale. Eta hor dakigu, guk egiten duguna da, erreboa moteko, itxasuan bertan topa, datozenekin. Orduan, ataltzen gara gure busekin, eta txalupa ikusten dugu, eta han erreboa emon, eta ero besteak lehorrera, etorri. Etapa bakoitza, zenbat pertsonak egin behar dute? Bakarkako lanak dia, binaka, launaka, nola dijoaz historia? Ez, bueno, depende. Bakarka ez dago, ez gara joango. Joango gara 3-4 pertsona etapa bakoitzeko, ez da? Bai, gutxurera partartuko 40 pertsona edo. Vale. Eta bai, azkenean guztuan abera, ostiralean batzuk ezin jai hartu, eta erritmoaren arabera. Erritmoaren, bai, beti... Claro, erritmo parekoak jarri dituzu, ez da? Gure artean konponduta, eta bai, jatana etapa guztiak, badakate duren bikoteak, hirukote, eta bai, oso erritmo bardinekin, eta duko gara, Oriora, gero Deba, Zumaia, Deba, Ondarru, Lekitxo, Laga, Bakio, Armintza, Plentzia, Askorri, Gorrondatxe, hori Getxoko muga, eta Algortako Portu Zaharra. Ona. Bueno, eta berrogei partaide. Errexa izan da partaide guztiak biltzea, antolatzea eta hau dena burutzeko, edo hor zuen
galea taldean nahikoa bazaudete, o norbait gehiago apuntatu behar izan da? Bai, uste dut danak garela galea Vale. taldekoak, bai. Oso zabala da. Oso zabala. Jende asko gara. Gero eta gehiago, eta... Eta ez da geldituko, ez da? Esan dezuela, larun batean hasiko da, ez da? Ez, ostiralean. Ostiralean, zeurtan hasiko da. Goizeko sortziretan. Goizeko sortziretan. Bai, ja, goizeko... Aterako zeate, eta horrez dago geldiunerik. Hori da. Ez da, gau guztian eta une oro norbait igeri ongo da, talde bat. Bai, ez da? Bai, kontu hartu ja ohituta gaudela gabaz igeri egiten. Batzuk Mantzako kanala egon direnez, edo Kaliforniako Katalinako Irlan bebai igeri eginda, eta erronka horiek, proba horiek gabaz egin behar direnez, horiek beteko dute gaueko ohituta daudenak, ez da? Nire adibidez ez zait gustatzen. Gaua ez zaizu gustatzen? Eta egia esan itxasuan, zuek gaine ur irekitan iten dezue igeri, ia beti. Eta itxasuan, eta segun ze itxaso dagon, segun ze indarra dagon, ze aize, horre asko zaituko da lasterketa, ez da? O lasterketa, lasterketa ez da, azken nian da proba bat. Bueno, kontu hartu hau laugarren erronka dela, lehenengoa egin gendun Donostiatik Agortoko portu sarrera, oso ondo jan zen, egin gendun bete genituen txanda guztiak, bigarrena izan behar zanean, 2019an, alindu ginen egiten Hondarribitik Muskizera. Eta Orio parean edo, ikusi genuen, ez genitula betetzen denborak, eta bertan beran geratu zen. Osea, oso itxaso sakarra balin badago, 3-4 metro golatuak eta hola, bertan bera geratuko, ez da? Eta bizitaz dugu jolastuko, ez da? Eta 3. izan behar zen, 2020an, oso ondo dana zegoen entratuta, orain maiatzen egiteko, eta pirilan, edo martxoan COVID etorri zanez, bertan bera geratu zen, pila bat dirua ja lortuta, bagenokan lortuta... Hori martxan jartzeko. Bai, karo, gure helburua azkenean, gure helburua da dirua lortzea gaixotasun hoien aurka kurrukatzeko edo ikertzeko edo sendaketa hori zen. Eta hauten esan dezue leukodistrofia, ez da? Bai. Zer da zehazkin leukodistrofia? Gaixotasun... Arraro, bai. Arraro, bai. Gaixotasun autodegeneratiboa da. Vale. Autoimmune, degeneratiboa, eta getxoko lagun batek, egilaria den lagun batek hartu dau. 18 urtekin detektatu zioten, eta gero eta mobilitate gutxiago dauka, batez ere hanketan ia ezin du oinez joan, eta batzutan gurekin egiten du uger, eta azken etapa berak egingo du. Ingo du ontan ebaia parte hartuko? Nola izena du, mutikoak? Borja. Borja Mondarain. Borja, ona. Eta, orduan, bada... Bai, beha ikinu batin da indarra mateko beha, eta... Hori da, eta alden... Genian kudeatzeko, eta... Dirua ere... Bai, askotan gertatzen da, elkarteak daudela gero gaixotasun horien atzean, eta lortuko duen diru guztia, elkartearen txate izango da. A ber, hor genukan saltzaiteko kokona, orduan kakon saltzaiteko, honea bota tipulina, bale? Bai, honea bota, tipulina, harreko itxu gertu. Venga, tabla pixua da honek, Bai, ez dakit zaten egin. A ber, igual labanakin. Ez da etxekoa bezalako. Bai, etxeko errez izatea, baino Vale, venga, oso ondo. Erori dian agarrapatu, maia garbila dakau, modatuko gea, venga. Oso ondo. Eta, orduan... Norberan ez dan zukaldea... Lasai. Zukaldean egin gaitza. Eso ondo goaz. Bueno, eta orduan, nirrikitan egon gozate, eta ja txitxarek dantzan eukikoitu zuen, ez da? Esan dezue, gaine azkenen gorire bertan bera gehatu zala, eta ez dakiz, eta guain dakazue gogo hau aurre ateatzeko, ez da? Bai, gainera erreto polita da, azken finean kartzen gara guztiok, eta, da erreto zaila, ez? Azken finean, kilometro asko egin behar ditugu, itxasoa bare egon behar da, eta, bai, uste dut taldeko guztiak gogoekin gaudela, bai. Ondo. Bueno, hemen txegoaz, Ura hemen jarriet martxan, laizter irekiten hasi behar duta arroza botakoet, gatza pixka botako jot. Osea, bizkaitarrak eta ia danak ipuzkoan zuten igerin, Ona, ze. Lehatza hobia da, bakailua gehiago, ze. Bai, etorri gara hemen dik travesiak egitera baita ere. Vale, torte zeate. Bai. Egia zan,
berdina da, hango uretan ibili edo hemengo uretan ibili, Bai, ez da? bai, berdina, Baina bai. azkenean uretan disfrutatzen egoten zara, paisaia ikustea gustatzen zaizu, eta toki berria bada, pues... Hobeto. Hobeto. Zenbat teko sakoneran iten dezue igeri? Oso ure ertzetik antzoazte? Ez, olatu gehiago ongo da. Ez da pixka barrago lasaiago ongo da, ez da? Depende. Depende. Oso, muga ez da sakonera, noski, muga da, dira Aitzak, Olatuak. itxasontzia. itxasontzia. Claro, zin joan kilometro batera, etorri leikez itxasontziak, Arrantzabiak, motorrak, batez be. Bueno, baina batzutan ere, olatu handiak badaude, sartu bar gara... Kanpoago hobeto, ez da? Bai. Bueno, ordun den antolatuta eta irrikitan ateratzeko, ez da? Hor nola juten da, zenbat zoazte martxan? Hor igual jungo dia 3, 4 igeri. Hori da. Ze jungo da, lantxa bat onduan, 2, hola, ze gauza gehiago dijoaz hor elkarrekin dena antolatzen eta hori dena ondo ateratzeko. Ba, tramo batzuetan joango da itxasontzi bat, eta beste batzuetan kaiakak. Vale. Bai. Baina normalean igerilariak bete joan behar dira... Ze hor baiten onduan, Bai, ez da? hori da. Zeratik, behaiek ez daka egun normaletan atatzen dian bezala boiakin eta holako gauzakin. Ez, Zoaz libre, ez da, igerieteko. Bai, adibidez itxasoa txarto jartzen bada, ba, igual... Igo behar zara itxasontzira edo zeo zer jateko... Bai, omare bat ematen baizu, edo Hori da. oso gertatzen bazaizu, ez da? Eta, bueno, igual batzuk ez dute etapa osoa egin nahi, eta igual ateratzen dira lau, eta igual bik Iristen dira bi. Bai, Ja, etapa herria horren egiten bukaera. dute, eta gero besteak bieketako. Jarraitu, Ados, ondo. Bueno, lagunak, hemen, indeu, tipulina martxan jarri, behitu, esan dakua hemen, Hemen, ingo deuna da, erramua bota, hola, krak txiki bat ematen bai hau, zapore gehiago botako du, eurriz. oso ondo, eta muskulioa listo dazkau, ez da? Bai, gutxi gora bera. Oso ondo gabe, ezin hobe. Ingoituguna da, muskulioak ere bai bertara sartu, usten dezu hau nola irikidan pixkat, ez da? Bai. Bau, Hoi bota. izten bazu ez, izten bazu olaskoakin, Aha. eta bera gelditzen bada, Ah, bizirikan da hola, ondo dao. Ez basan itxiko, kendingo gendu. Bueno, esan dakoa. Muskuliuk eta harrapatzen dezu hor bidian, olarroiko muskuliuko. Ikusten dugu, Bai? bai. Eta zose harrapatzen aldezu ez, orduan ez, ezta? Bueno, badaukagu lagun bat, Bai, txintoioak hartzen dituela, bai. Baina, bueno, horrek, Hori Bai. muskulu baino bia, bere zaletasuna, claro, gure artean batzuk izan gara, waterpolotik etorri gara, beste batzuk hilariak, beste batzuk urpekariak, denetariko daukagu. Ona. Bueno, launak, ba esan dakoa, hemen muskuluk irikitzen lagatzen ditugu, tapa jarrita, minutu baten kanpoa. Hemen dakaure bai, arroza martxan eta tipulina goxatzen. Eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Ados, Josemari tabernara jungo gea, Donostin dao, eta guantxe gaude bueltan. Eguerdion Joseba, eguerdion danari, Idoia naz, Donostin gabiz, eta ongi etorri Josemari tabernara. Guain dala 3 urte, más o menos, heldu ginen Donostiko alde zaharrera, Josemari tabernara. Historia dun taberna bat da, justo ongo urtien 60 urte betetzen dauz, eta gu tradizio hori gure dugu jarraitu, bale? Euskal gastronomian platerra sartuz, gure tokea emondaz. Bueno, Josemari tabernan bi espazio dekoguz, bale? Beko partien dekogu taberna edo pintxosko barra, bere moten duguz pintxo beroa eta platertxu txikitzuek sukaletik ataratzen direzenak, eta gero goiko partien dekogu jantoki, hemen ja, razinoa, menuak emoten duguz, kuadriantzako eta grupo handientzako. Onaldu ginenetik, harrera superona eukidogu bezeroen partez, alde zaharra dauenez, turista pilo bat dekoguz, baina bere egunero etorten dire eguneko bezeroak. Ikusi aldo zue, tabernako paretan dekogulaz pilo bat monedita. Adibidez horrek, hasi izan egunero etorten dan bezero batek, imin zegoen lehenengoa, eta on ja turistak beste guztiek dauz iminiten monedak, eta da, bere bai, lortu dugu beste historio bat ekartea taberna horretara. Diseinuen aldetik ez dugu SBs aldatu, taberna aurkitu gendun moduen gure izan dugu mantendu, igual bai, kolore apur bete mondotxegu, bai, arrizko paretak, bigak, danak tabernan aurkitutakoak dire. Bueno, Josemari ezagutu ondoren, joango gara errezeta preparetan, ez da?
Gaurko rezeta, bakaio tortilla bat izango da, pilpil saltzatxu bategaz, bale? Lehenengo ingo dugune da olioagaz, kipula gozi eta gatxaputxu bet. Bakaioa konfita ingo dugu bere bai, berak gatxaputxu bategaz eta olioagaz, bale? Eta gero, kipuli eta bakaioa nahaztu ingo dugu, eta arrautzatxokaz ingo dugu tortilla frantzesa baten moduen. Bale? Eta amaitzeko, pilpil saltzatxue, galtari mini, eta listo. Eta dekoratzeko, imingo dutxegu zebollina putxu bet. Rezeta hau, jantokien eta barran emoten dugu. Barran pintxo erara, holan txikitzuen, eta jantokien rasino handien. Igual, grupo antzako edo kuadrigentzako bat eraten dugu tortilla handi bet. Hemen, kozina tradizionala egiten dugu, euskal kozina tradizionala, baina gure puntutxo betzuk sartzen dutxegu. Adibidez, errezeta hau ezagadar dotegietan emoten dan bakaio tortilla baten moduen, baina, buk pilpil saltza botaten dutxegu. Eta guztetan dazkuz, etorten diren bezeroari galdetutie ze plater jaten zeuri esan hango urteatan, eta batzuk egiten dugu, adibidez, aragi bola, atara dugu, arrain sopa bere bai oso tradizionala zan, eta imin dugu. Badeko guztien, ingrediente guztie prepareta, ekipula deko guia egozite, bakaioa konfiteta, eta berak solta dauen jalatina guztiegaz, indogu pilpil saltzatxu bet. Onja bakarrik lotuten dazkune da dana nahaztu eta tortilla prepareu. Pintxo batzuk, deko guz beti fijoak, gure direna lehen esan dugun moduen aragibola beti dau, baina gero urtean zehar bi karta aldaketa egiten duguz. Orduen pintxo batzuk aldatu egiten duguz, eta beste batzuk mantentzen dire hemen. Bani, hartzandan ikasi neuen, sukaldaritza zuzendaritza grado medio bat neuen, eta gero master bat. Eta gero sukalde guztietan ibilnaz, beti sukaldatzen, eta oin hemen gabiz. Hau izarrezko plater bat da, barran eta jantokien imiten dugu. Arrakastadeko tortilla barrutik gordini dau, guri holan guztetan dazku, eta jenteari be asko guztetan dako. Pilpil saltza ganera emoten dutxo jugoso hau lotuten da tortilla. Eta, rezeta tradizionala da, baina lehen esan dugun moduen, gure puntotxoek imiten dutxeguz. Bukatuko dugu zebollino iminten ganetik. Badeko guia gure bakaio tortilla bukatute, pilpil saltzatxuegaz, eta eskerra danari, ona etortagatik, Jose Mari Tabernara, hemen gauz egunero irite, eta aldo zuez probau pintxotxa, beroak, jantokien rasinoak eta menuek, así que, ateak zabali deko zuez danak, eta hemen egongo gara itxeroten. Mi esker, eta agur beste batera arte. Hau, paidoia, gora bakailu tortilla, eta nola ez, ikustea bizkaitarra gazula hori izkera, eta hor zure pilpilear hori gainetik bota ezula, ai, ama, zeitxura tortilla horrek, Bai. Boka hoearra sartuko nio moentxe. Itxuni miarko dugu. Bezarka da handi bat, eta urren arte, eskerrik asko idoia, gurian jarraitzeko. Indeuna da, muskuluk hemen, irekin bat eman dute, eta atera ditut, behitu, hemen guantikan vapore eta guztia, behitu ze. Eharrak dauden, oso-osoak, hondik. Garrantzitsua da, minutu bat, irekinten duenean, atea bestela, bere muskulua hondiak egon, txikitzen juteia, eta aparte txikitzen juteiala, txikitea emateko gero. Gogortu iten di asko, orduan, irekitzen dianean, kanpora. Gero irakalatziko dugu, saltzan botatzeko, koko saltzan, hemen ningo dugula, tipulina honekin, eta kurriakin. Eta beste aldea, hasi behar geha, arrozai honei bota berdio, komino pixkat, 2 minutu, eta iragatzen ingo dut. Eta hasi berga, barezki txikitzen, hemen dikan adibidez, 2 edo 3 ale baratzuri txiki inda, tipulina eta piperrare bai. Aukeratu nahi zuena eta hasi txikitzen. Zati txikiak edo? Bai, zati txikiak. Gero, barazki hori goxatuko dugu gurinetan, eta arroza bertara botako dugu salteatzea, bale? Alde zuen txikilena. Eta hemen jarriko tena da lapikua, ja, gurina jarri, eta zuek hori aukeratu dezuela, bani tipulina txikituko, Bikote, noiz hasi zinaten lehendabiziko den ronka egiten? Zer? Hasiak entzeko. Bai, kendu. Eskuak ino igual lasai kendu, eta oso ondo. Noiz izan zan lehendabiziko den ronka intzen dutena? Urrirekiak taldeakin. Laugarren esan dezu, ez da? Bai, Euskal Kostaldeko erronka 2018an lehenengoa.
2018an lehen da biziko. Eta zergatik izan zanua? Williams Bai, sindromagatik. sindrome Williams. Bai. Vale. Eta orduan beti iten dezue, hola, gaixotasun berezin gatik handa, hola, ez da? Bai, gero urtero baita ere egiten dugu, bueno, erronka honez aparte beste batzuk, adibidez 100 metro igeri egiten, eta baita ere saiatzen gara gaixotasun arraroen alde egiten. Eta aurten adibidez 2.000 euro edo lortu genituen, ez da? Bai. Osea, ikusteko zelan zabaldu den uri irekien eta igeriketaren horren saletasuna. Bai. Lehenengo erronka, hori 100 bidereun, uste dut egin gendula 2017an, Bai. eta lortu gendun 200 euro. 200 euro. Bai. Eta urtero hori, jende gehiago egiten duelako, eta baita ere kale, osea, zero kalea ipintzen dugunez, jendeak dirua moteko, laguna, familiarrak eta hori, azkenengo Urtean, bai. bidereun horretan, 2.000 euro baino gehiago lortu genituen, bai. Osa, gorakala erra dago, ez da? Azken nien bai nik ikusten dut, ni zauztarra izan da, eta betik getaria zara utziten dan trabesia kiston arrakastakala, baina ikusten da urtero, geota arrakasta gehiago dakala. Eta ikusten dira igerilari mordo bat itxasuan igeri egiten ere bai. Bai. Bai, lehen Bizkaian salduko ziren, hango aldeko saletasuna kontrolatzen dugu. 4 neopreno hango ziren, dela 15 urte, eta orain 100 neopreno, sartzen dira, seguru. Gu surfistak ere bai, egian hippie arraruak ginen, leheno, eta guain surfistak beteta da gau itxa. Bueno, ni uste itxaskirolak bai, arrakasta hartzen nahi diala, zeatikan, hain naturalak dira, eta hain naturakin bat zaude, eta hain sanuak dira, ez da? Bai, eta ez da berdina itxasoan iger egitea edo piztinan. Claro. Piztinan, asko finan, joan da etorri 25 metrotara, eta, bueno... Bai, da gimnasioa jutia bezala, omendirak horrek aitea, ez da? Eta azkenian, askoz... Bai, bestia komoduo da, beti leku berdinean dao, ura bare dao, beti temperatura berdinean, baina horrek bere xarma da, horrek bizik manten dizu, ez da? Ose neopreno erabili, onundik noa ibiliko naiz, ose ingo det. Bai, guk asko iten dugu igeri egin Abran, hor bertan, handi dator guri izena, galea, eta oso normala da, geratzea maiatzetik aurrera, goizeko 7:00. Arigunaga ondartzan geratzen gara, eta ordu beteko igeraldia egiten dugu, Arigunagatik portu sarrera, joan da etorri, ordu bete, 3.000 eta piko metro, egun sentia ikusten duzu, gero basoaz lanera, pilak kargatuta... Beste gorpuz batekin, ez da? Eta, bueno, gero baita ere, etapa luzeagoak egiten ditugu, 5, 6, 7, 8 kilometrokoak. Adibidez, ereagatik Plentziara edo ereagatik Sopelanara. Baina, bueno, azken finean itxasoan uger egitea, oso desberdina da, eta egun bakoitzan gauza desberdin bat dekozu. Uger, nola ditzen diozu igeri itiai? Uger egitea. Uger, vale. Bizkaieraz izangoa, no? Uger egitea, uger. Bueno, hau listo dakago egozita, Eta, geho, zuek, bikote, nundik anzatozte? Zuek leheno esan dezu bai waterpoloan ibilitakoa zela, ez da? Bai. Eta nundik noa ibiltzen zinean waterpolo? Nungo taldian? Luego txikitan ginen igelariak. Oso igelari honak ez ginenez, oso txarrak ginenez. Oso honak ez ginenez, pasatzen ginen waterpolora. Eta gero, waterpoloan, baita ere... Baloiak indisimulatu iten dalako etxara enona. Ez oso trebea, edo oso gorputz handiaz bazenukan, orduan berriro igeriketara. Eta edo waterpolo master. Oso gaztea izan dira, waterpolo masterren sartzen ginen, eta gero waterpolo maitaren, nahiz eta jubilatu entzatere waterpolo egon, badago Euskal Herriko liga bat, master liga bat, ikuste genuen, uri irekitan, baita ere, oso erakargarria zala, eta handik hasi ginen. Laukatu, eta ikusi, gaur egunean, Zu zein urtean hasi zinen igeri egiten uri irekietan? 2013an. 2013an. Baina, eta, taldeko zaharrenak edo, hasiko zinen 5 urtearinago edo. 2008an edo, horakoa. Eta zure kasua? Ni betianik izan naiz igerilaria, galdakon egiten nuen uger. Eta, 2018an uste dut, hasi nintzen urirekia galeako taldearekin itxasoan uger egiten, baina, hasieran oso beldurtia, Bai, Bai. Baina, marrazo matatako zitzaizulakoan, edo marmokak, edo... Beti pentsatzen dut marrazoak edo dela. Eta, orain
ja piztina bakarrik entrenatzen dut, ez dut konpetitzen, baina nik zeharkaldi oso luzeak egiten ditut. 30 kilometrokoak normalean. 30 kilometro eta hola, Jope, eta ere bai horriek urrirekitan. Bai. Baina gaztea zinanian, Ez piztinan. piztinan. Bai. Lehiatzen ere bai? Bai. Eta zen motatako lehiaketak egiten ditun? Piztinan? Bai. Ba, Ez dakit hor dago bai mariposa edo nola modelia den mordo badaude, ez da? Bai, nire probak ziren 200 bizkar eta 200 tximeleta. Vale, bizkar? Ez, bizkar braza. Braza, vale. Bai. Eta tximeleta nola da? Bularrez. Bular. Eta tximeleta nola da? Pepe, hori. Vale. Mariposa, aquí ya. Mariposa. Vale. Oso ondo. Eta, osea, espertu zinean lekutan igeriten eta lehiaketa horiek egiten, edo bukatu zan etapa hori? Beti nik Espainiako txapelketara joaten nintzen, eta finalak eginez. Zer maitza dazkazu, zein dira zure palmaresa esaten da meza? Nik ez, Eta kasu garaipenik, edo bigarren postuen bat, edo... Espainiako txapelketan, uste dut oberen geratu nintzen laugarrena. Laugarren. Bai. Bueno, medalla de nada. Katxiz da mar. Baina laugarrena. orain urirekitan kontrakoa. Urekitan kontrakoa, ez da? Orduan topatu ezu zu obenteo dijoana zurekin, ez da? Bai. Eta urrirekitan, zein izan da zure maitza oberena? Bueno, pasan urtean adibidez, konpetitu nuen Kanadako munduko kopa batean. Ope. Bai. Eta, bueno, azkenean erretiratu izan nintzen, ze hartu nuen hipotermia. Bai, hipotermia oso handi bat. Bai, Baina, bueno, aurten egingo dut beste munduko kopa bat, Capri Napoles, direla 36 kilometro. Ope. Eta, bueno, beste lasterketa hon batzuk, adibidez, 20 kilometroko lasterketa bat Lisboan, geratu nintzen lehenengoa eta txapelketako errekorra egiten. Ope. Baina, bueno... Eta zenbat zan Lisboak hori? 20 kilometro. 20 kilometro. Eta zenbat denboren integra dakazu 20 kilometroko lasterketa? 3 ordu eta 52 minutu. 3 ordu, ope. Eta bigarrengo izan bat atea zen nion. Gutxi. Bai. Atzetik zetorren bultzaka, ofe? Bai. Ego somatzen da uretan, korrika hola itezuta errez ikusten duzu, uretan errez ikusten da datorrela? Ez duzu ezer ikusten. Ez duzu ezer ikusten? Jope. Baina orduan zurea, hor, buru belarri, ez da? Buru belarri, venga, eman egurra. Jope. Eta, orduan asmatu dezu modalitate honekin, ez da? Bai, niri asko gustatzen zaitu, bai. Ze ona. Eta entrenamentua, nola egiten dituzu? Nola dira entrenamentuak egunerokotasunean? Dakazu proba bat, 30 kilometrokoa, eta nola kudeatzen dezu hori? Bueno, nik kilometro asko egiten ditut igerre egiten. Normalean goizez joaten gara zazpiretan, eta egiten ditugu 3-4 kilometroko entrenamendu bat. Hor taldetxo bat dugu, eta, bueno, Faduran edo San Mamesen entrenatzen dugu, goizez. Eta gero ni 3-4 egunetan astero egiten ditut doble sesioak. Osa, hauekin itezu beroketa itezu hauekin, da gero gute zeia sesioa itea, ez da? Gutxi gora bera, ez da? Eta ni esparrina nazenez, gutenaz, eta nire helburua da Andrea jarraitzea. Andreak urteten dago, eta atzetika. Jope, Andrea, ona. Eta zein da zure helburua, orduan haunten munduko kopa hortazoa zenian, hori, arerio gogorrak eukiko dituzu horrez, da? Bai, dauz jende oso ona, olimpiadetan egon direnak eta. Jope. Eta, bueno, ni saiatuko naiz, taldearekin hor, ditudan kilometro guztiak egiten, ze azken finean egongo naiz 8-9 ordu bertan igeri egiten, eta, bueno, baita ere, burua kontrolatzea eta hori, bueno, entrenatu eta entrenatu. Baina entrenatu, baina zuk ez dezu entrenatuko 30 kilometro egiten, ez da? Hori ez dakit nola egiten zehazki, bakit maratoiak eta korrika egiten duenak, ez duek korrika egiten 52 kilometro, baizik eta ez dakit, igual egunero 10, gero 15, eta egun hortan eramaten dezu sekulako jipoia, ez da? Hori da. Bai, normalean, astean zehar egiten dut piztinan entrenamendu gehiago, eta gero zapatuan edo igandean, joaten gara itsasora eta egiten ditugu zeharkaldi luzeagoak, adibidez, 13-14 kilometrokoak, justo proba horiek entrenatzeko. Eta nola dakizu adibidez neopreno jarri, neoprenak injutezea, batzuk ibiltzen zaten neopreno gabe ere, bai, ez da? Depende...
antolakuntza. Vale. Edo karrera ofiziala bada, edo ez, dau normatiba bat, eta... Osea, normatiba batzutan jartzen du, traje gabe eta traje gabe egun behar da. Eta batzutan, derrigorrez, Trajeekin, bai, temperaturan arabera, edo... Sustoik esoteko eta historik esoteko. Normalean, 18 gradutik bera badau, neoprenoa erabili behar da, eta 18 gradutik gora badau, neoprenorik gabe. Vale, eta... Baina, lasterketa luzeetan, 18 gradu da 8. Ja. Beraz, normalean erabili daiteke. Eta berdina ordu bete bili, 5 ordu bili, ez da? Claro. Baina adibidez munduko kopan ezin da erabili. Ezin da erabili neopronika. Eta hor zenbat temperatura? Bueno, egongo da bero, 24-25 gradutan. Eta igual 25 okerro da 20 baino? Keba. Berogi, ez? Keba, zein da temperatura egokiena igeriteko traji gabe? Bueno, eta hori pertsona, 22. Bueno, lagunak, hemen txe, asko aurreatu dugu, hemen behitu, koko esnia nola idan murrizten, botako jot pixka gehiago, dena murrizten juteko, eta ere bai botako diot, hortxe murrizten juteko, behitu, hemengo zuko pixkat. Hemen dakau muskuluen zukua, botako esaltxa hortara, zapore mordoba dakaula hemen, eta hori ere bai... Dana ekonomia zirkular. Oitea, dena berreskuratzen. Dena barroa. Vale, iepala, hau hemen jarriko deu. Eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Utziko dugu hau murrizten, utziko dugu hemen barazkik goxatzen, hemen gero arroza bota bihar deu, hor muskuluak, eta zehazki goaz, Amaia Eliasen gana. Ikusiko zuen, Amaia beti sukaldeko eta etxeko aholkuak ematen oten da, gaur badator sukaldeko atiei buruz hitzeitea. Oazen bere gana. Kaixo, Joseba, egunon, Amaia naiz, Amaia estudiotiken, baina gaurko hontan zarautzen daude, zarautzeko Santo Sukaldeenan. Eta gaur, beti diteke dula antolakuntaz, gaur itzengo du diseinuetaz. Nolako atemotak ipinila ikiteun gure sukaldietan. Sukalde bat diseinatzen nahi ganien, bi gauzeko garrantzi gehiena. Batetiken, zentzimera jartzeun, eta betetiken ze ate jartziteun. Tatietan, dazkedeu material mota ezberdinek ikusiko diteula, eta izen laikebe lixuek o molduratuek. Oazen ikustea. Gehiena erabiltze izen sukaldiek izango zien ate lixo dunek. Normalien ikusiko diteu, tono argixetan, txurixetan, o gaur egunin egisa pixket iluntxoko eta gerotak eixo ute gehala. Baina dazkeu aukerak baitare egur imitazioak izeteko. Egixe da egur ere jarri aldeula, baina egurre beti telikago izango duz. Egurrek azkenien da material bat bizixe daukena eta da material poroso bat. Eta laminatuk, estratifikatuk die dazkedeun materialik gogorrenak. Eta honek iteuna da oso sukalde proteru eukitzia. Eta bai garbitzeko eta bai egunerokotasunin kolpetako eta bada daun sukaldeik proteruena. Eta da keixena jartzeuna ze ekonomiko kire bai ondo nagoteana hausi izetea. Eta hemen dazkedeu sukalde moldura gabeko sukalde lixoetan dazkedeu aukera ezberdinek irikieratako. Eta horrek aldauko ju pila bat nolako sukalde izengoa. Batetiken gehienetakoa jartzeana izengoa gola modelue. Baina kasu hontan gola daukedeu goxen bakarken. Gola izango litzeke hemen daukedeun burnitxo hau. Hemen burni hau dago aldenik alde eta nahi honek erraztitena da nik hemen esku ezartu alizena eta ati heldu iriki alizeteko. Neri hemengo hau da gehiena gustatzatena. Zeatike, beko partie puxera daukeolako. Guk eskuek normalin zikinek eukitziteu sukaldin gabiltzenin ez. Eta honek errazteuna da ez ikutzie hainbeste. Zehatzenien bestela denborozun eskuekin ikutzen abil. Eta kasu hontan ikuste uzten bezala, nik hankikin ikutute, zikindu gabe dauket basura kanpun adibidez. Beko kajoieke bai irikitzeko, kasu hontan adibidez erdiko hau hemendiken irikiko litzeke, koikue goitiken irikiko litzeke, eta beko hau irikiko litzeke hemendiken. Honek terri hortzen hauna da gehiago nimakurtzea, batetiken estetika aldetiken, gehatatelako fintxuo bekue pux jartzie, ez detelako hainbeste ikutzen sukaldie, eta gero golak daukebelako gauzetxo bat. Nik beti 3 zentimetro berditzelako laue jartzeko.
Nahi nire jefe horrak betzatek, nik zentimetruk oso garrestiok ditut erreformatan, eta sukalde almazenamentu bai, 3 zentimetro hauek galdu izenak, ematitena da, igual, baina kasulie o zerbait haundie, ja ez haino ondo sartzien, erikajoietan. Orduan, zentimetro hauek emateu ez, baina 3 zentimetro hauek garrantzia handixe duko ezukaldien. Vertikalkire bai, berdeu irikiera bat eukitzie. Hemen bai, 3 zentimetro hauek galduiez, gola jartze deu vertikalki eta dauke deu hemen irikiera, hemen esku ezartute, ematiu irikiera. Atelixo hauetan, irikitzeko beste aukeriko nukela gola o push ez dana izango zen tiradore bat jartzie. Eta hortako dauke deun aukera da biziozoko tiradore zerbait jartzie, oso modan datozte eta doratutan eta gozo oso poliki daude. Eta beste aukeri da Santosek ateadun C modelo hau adibidez. Asko erabiltzen ari geha, segixe da, gehatzala zukaldin kolore berdinen, hau da, ez dugu ixe ikusireiken, eta emategu helduleku hori. Justu berdeuna, kajoi erikitzeko, eta ez dugu zentimetro galtzen. Pegatako bat eta berko ban ison, pixket erten iteula eta betire ertz hori, batez beko partetan, hemen bi ikutza izen inez, baina ertzien hor txokuen, bai eukileketela zerbait ertetzeuna eta batzui etzakoena gustatzen. Eta hirugarrena eta guk geixen erabiltzen aigean modelue izango litzeke hemengo hau. Eta atelixue, baina dazkedeu bi kombinazio. Tiradorie, daukedeu goiko partien eta entzimerikin tapaute beratzea eta ez da ixe ikusireiken. Eta aprobetxatze dugu almazenamentue oso-osoek eta beko zatixen daukedeu puxerako irikiera. Eta baina arte honga ikusten atelixuek, baina neri benetan gehiena guztat eskitenak, die ate molduratuek. Gaur egunin asko atozte, eta era mota ezberdinetakuk moldura lixuokuk, markatuokuk, moldura hola fin-finiene bai asko atorre, estilo igual italianoko baten, eta hauek frantzeso estilo diferentik die. Baina, honek daukena da, honen materiala da laka. Imaginau dela, kainetiken margotute hon bazan bezala. Honek iteuna da, pixket delikago izetie. Eta hauek bai jartziteula, tiradorik. Bueno, Joseba, gaur ikusi dugu, atiek daukeuen garrantzixe, ze iriekira mota ezberdin dazkedun, da ze ate mota ezberdin dazkedun. Aber, ja kontako izo bertzuri zein gustazatzun gexena, eta badaki uste aholku gexo, dauzke ustela gure zariek, Amai Estudioko zarietan gaudela, askotiko gure ofizina. Urrena berriz ikustera, eskerrik asko! Bueno, Amaia, mi esker, beti zaten zute, justu guaintxez eta aldatu behar zukaldia, baino, jope, aldatu ezkeo, Bueno, lagunak, hemen ikusi zu, Inberdeuna da muskuluiei azalak endu, behitu saltza nola murriztu zaigun muskuluena. Hemen nintentena da urda, espikua bota. Eta bani joa guain, piperrautza botatzea. Piperrautza botako dut, eta segituan arroza gainia. Bueno, bikote, kontatu pixka eta ber, norbaitek lagundu nahi badu, eskuba bota, xoxan bat laga, nundik noa topatuko izue. Bai, bueno, norbaitek parte hartu nahi badu, edo eta itxasontzi bat aportatu batez ere hemengo zatian, Donostiako zatian. Vale. Bueno, bidali mezu bat gure sale sozialetan, Instagram eta Facebooken bitartez, galeak urireki taldea, eta erantzungo dizugu. Ze ona. Badakizue, animatu, olako gauzetan beti laguntza biharrezkoa da, zeatikan danak bolondresak dira, danak musutruk ibiltzen dira, eta olako gaitzak aurre egiteko biharrezkoa da, zeatikan laguntza gutxi daude, ezta? Bai, guke parte hartzagatik dirua epintzen dugu, bakoitzak dirua epintzen du, eta gero badago, lehen komentatzen dugu, komentatu da moduan, zero kalea badago, eta normalean handik hartzen dugu diru gehian, nortzen dugu diru gehiana. Onda. Bueno, hemen, saltxa botatzeko, honekin arroza botatzeko, aldean txizinko, eta pixka txikiko dela saltzatzeko, eta hau arrozantzako. Eta indiuna da hemen dena naztu, eta hau azplatera alatzea. Eitu adibidez, arroza jartzeko, razio txoa jarriko du hemen arroz berexi honena, eta horrei albuan, muskuloak ez dakit igual, danak ez txixiko jarriko,
Erdia jarriko ditugu, gero beste platera prestatuko edo, bale? Dana jango dugu, Bale, hori bai, dana prestatuko, baina dana jango dugu. Bale, hemen adibidez hola muskulio gorrela jarri. Eta hemen guain, hoi dotore jartzeko. Koko saltxa beresi hau botako jo, koko eta kurri, Hau pikantia dago oso, Pikante salia esate. Ez, ni. Ez, me katxila mar, bueno, hoi zuretzeko. Bueno, hemen, bakoitza egoia da kada bat. Eta hasteko eta behin, bikote, mi esker etortzeagatik. Mi esker egiten dituzuen lan hauegatikan. Oso beharrezkoa dira zeatikan. Jende gabe, gauza hauek ez dira ateatzen aurrea. Joseba, eta ikusi dugunez, pizkaten bidea pasaduzula, gure amantala dotoren gatik. Dotoria da, oso dotoria da. Pentsatu dugu, Ekarri dizugu, opari bat. Paritxu bat. Ona, ontxe garri Urirekia kakalea taldetik. Perezil pixka garri beriotonei, horrela xe. Aita esatik, ez egin despistau, Joseba, garri perezila. Eta ez egin despistau, eta garri mantala ere bai. Ur irekiak galea taldea. Bakazu beste bat, Erronkako, Nahi duzunean. Ondo eramaten gara, surfistekin. Surfistekin ondo. Mila esker, bikote, eskerrik asko etortzegatik, eta zuei horre bateatik. Besarka da hondi bat, eta bihar arte lagunak. Agur. Agur. Hau mantala txukuna. Ja.